Urnietako udalak antolatutako 3. bake eta bizikidetza jardunaldien aurkezpen ekitaldi egiteko deitu zaituztegu. Bere garaian, aurreko urteko urrian, udalak antolatutako ekitaldi batetan, bake pintxo izeneko ekitaldian, bertaratu ziren herritarrekin batera, prestatu edo asmoa zen saio horretan prestatzea urte honetan zer nolako bake eta bizikidetza jardunaldietan, zer nolako ekitaldi, ze ekintza, zer nola antolatu genezaken, ezta? Egun hartan, esandakoen arabera, 3 saio prestatu ziren, bata abenduaren erdikaldean izan zen pelikula emanaldi bat, laburmetrai bat, El Triángulo de la Muerte, gure lurraldeari, gure zonari zuzenen eragiten zion laburmetrai bat, eta beste 2 ekitaldi utzi dira urtarrilak 23 eta 28-rako. Eta gure aldetik atera nahi dugun edo bidali nahi dugun mezua herritarrei parte hartzerena da. Nolabait ere bai larunbat honetan eta bai hurrengo asteko ekitaldian herritarrak hurbildu daitezela. Asmoa da aurreko urteetan bezala beti kapotik norbait ekartzea, zerbait ekartzea, kasu honetan dokumental baten bidez, baina baita ere gonbidatuen bidez, baina azken finean ere garrantzia beti ematen diogu herritarrek bere iritzia ematea eta euren artean ere hitz egitea. Empezamos el sábado 23, este sábado, se va a ver un documental Glen Cri, es un documental que recoge una experiencia que promovió el gobierno vasco en la anterior legislatura, en la que estaba Patxi López de lehendakari, y en la que por primera vez se reunieron en discreto, en secreto, en total secreto, en un pueblo en Glen Cri, en Irlanda, pues víctimas de diferentes vulneraciones de derechos humanos. Asmoa da dokumentala ikusi eta dokumentala eta gero, jendeari aukera ematea, ez bakarrik galderak egiteko kasu honetan, baizik eta gure artean ere hitz egiteko. Hori larun batean izango da, eta gero bigarrengo egunean egingo duguna da, kasu honetan bi hizlari izango ditu. Alde batetik Aintzane Zenarro, dala Memoria Institutuko zuzendaria, institutu berri bat da, Gogora Institutua, eta gero esperientzia praktiko bat ezagutu nahi dugu. Errenterian, jada egin dute herriko memoriaren bilduma bat, edo lan bat jaso eginda, eta hori ere argitaratu eginda, eta ordu nahi duguna da, liburu hori egin duen pertsona onera ekarri, gonbidatu eta esperientzia hori ezagutu. Azpimarratuko nuke, kasu honetan ere, jardunaldi hauen balio gehigarria dela alderdi guztiek bat egiten dutela, egitarauarekin.